recording our album now. Yeah, we're recording our album right now. We're recording our album now. Que aquí entre tú eres. Che ona la sai, lui ci va a tormo te, per riceverai. Esan duk irakurri egunkari atakarrena, Francisco Rodríguez Galindo, teniente colorera. Sei, guardia civile? Txarrondoko kuarteleko komandantea? Bai, terrorismoaren kontrako arduradun nagusietakoa. Jada, inau ezekarritzen, jada! Jada, inau ezekarritzen, jada! Jada, inau ezekarritzen, jada! Jada, inau ezekarritzen, jada! Baita ondoko ustelkeriaren arduradun nagusia motel. Talde antiterroristez baliatuz, narkotrafiko kooperazioak egiten zizkian. Hori ez duan bai ongo irungo kokaina kasuan ere sartuak. Bidazoa operazioan ere hor arrazionaturik dongoan. Jakina baietz! Duela 2 urte maiatzean, Guardia Zibilak zona inguru kokaina harrapatu eta komisarian 150 kilo desagertu dituan. No, ustelkeria etxo. Aquí, interes ekonomikoak eta interes politikoak elkartu gero,
quería eso, mamá. Para pa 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 pa, para pa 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 pipo, para pa pa pa.
Hamarkada honetan buru garbiketa triste ospatu deku zentzuen hileta. Gizarteak egin du kalean hilketa, itxuran daramaku gure etiketa.
Esan? Que aquí enteratu erais? Tremako mindek, egon nahi lasai. Luisi bat etor, motel, berriz ere bai. Right now, we're recording our album now.